erabaki genduen, ba, Venezuelara jutea, hasieran ezkendek igun ezerre, herri hori buruz. Eta area iritsi ginenean, ba, hasieran izaten diren arazoak, eta hori edanak ez, gauz normalak denak. Eta pixkana, ba, hango girora edo hango izateko erara ohitzen joan ginen. Eta konturatu ginen, ba, munduan badirela baita ere, bakoitzaren herritik sortutako herritik aparte, ba, beste leku batzuek ere, azken finean, herri bakoitzak bere arazoak dauzka. Eta konturatu nintzen, hango errealitatean sartzen junitzen neurrian, ba, nire barneak eskatzen zituela gauz batzuk, bertako izaerara eta bertako arazoetara ere jartzea. Eta, bueno, hori kontuan hartuta joan nintzen gauz horietara jartzen, eta nire barneak gehiago betetzen zen hango gauzekin eta hango eguneroko arazoekin, pixkana, ba. Eta konturatu arte hori, azkenian, herri bat maitatu daitekela, ba, benetan jarri ezkero herri horrek dauzkan izateko erak kontuan hartzera, ez? Hey. Ba, orduan gazteak ginen, 81 urtea zen, hasiera. Erabaki genuen ara jotea, ordurako zenbait beste herri batzutako burrukak eta burruken berrita bagenuen eta jarraitzen genuen nolabait. Baina, bueno, ez hola barnetik ezagutzen zinen iritsi burruka horiek, ez? Eta Venezuela lehenbiziko urteetan ere, ba, pixkanaka izan zen kokatzen jutea eta jendea ezagutu arte eta horrela. Pixkanaka konturatu ginen bertan ere bazeola mugimendua, bertan ere bazeola bertako burrukak, eta burruka horietan nola bait parte hartzea eta beraietako bat gehiago izatea ez da erresa, baina lortu genuen pixkanaka. Gero urteak aurrera joan ziren bezala, garai bakoitzean izan dire momentu desberdinak Venezuelan ere, eta momentu horieta adaptatzen ginen. Iritsi zen arte, ja prozeso berri hau, ez? Ja Chávez golpea mantzunen, lemizio horren aurretik izan zen Caracasoa, hori dana bizi izan du gendun oso gertutik, eta Caracasoaren ondoren ja horre izan zen oso abiadura hundian joan zen dena. Eta hortan ari ginela baita ere, kontaktatu genuen beti urtero joate ziren askapenako brigadistekin, eta nolabait hor lortu genuen, Euskal Herria eta Venezuela, eta Venezuela eta Euskal Herriaren arteko lotura oraindikan eta hurbilagoakoa. Nolabait sentitu genuen baita ere gure betidanik o betitik izan ditugun ametzak eta helburuak hurbilago betetzeko posibilitateak, ez? Hango herriarekin batea anegotea eta burrukatzea markatu digu asko bai. Eta gero, erabaki genuen momentu baten ja berriro Euskal Herria itzultzea, eta ja ez ginen joan ginenak, ja beste gauz bat ginen. Eta hor ja internazionalismoa, internazionalista sentitzea ginela, eta horrek ze pixu daukan, horrek beste balorea handi bat zeukan. Orduan horrek markatu digu pila bat, ja honea etorrita gero askapenean lanean pixka bat altzan abintzat aportatuz, eta izan zen modu bat berriro ere hango burruka hemen jarraitzeko pixka bat honea ekartzeko hango berri ara joan nahi duten jendeari ere pixka bat begia gehiago iriki zertan endan hango burruka. En fin, ez dakit nola agertu ondo, baina bai, ja esate baterako orduan, ja, bagera internazionalista gera, orduan esan genuen, ez da, hauain
egin behar dugu lan, Euskal Herria gaitik noski, beti sentitu dugun bezala, eta gure beste herria dan Venezuela gaitik, eta horreatik bezala beste herri guztietatik, ez? Burrukan ari diren herri guztietatik. Ba, oso importantea da agertzea, guk erabaki genuen Euskal Herritikan Venezuelara joatea, kasontan Venezuela beste batzuk izan dira beste herri batzutara, ba, ara iristean jaso genuen babesa, herri horrek eman zigun babesa, bertako jendeak eman zigun nola hartu ziguten, ez, da nola lagundu ziguten. Askotan, momentu hartan, etzekin, ez da Euskal Herria existitzen zanikan ere, nundik gatozen, zergaitik, pixkanaka, gu joan ginen behaiei agertzen gure hemengo prozeso guztia, eta ulertze zuten oso ondo, eta horregatik nik usten dut, ezin daiteke esan babes gehiago eman zigutenik, zeren hasieratik emandako handia esan, baina bai konstienteago izan dire behaiek ere, eta gaur egunean jarraitzen dute, baita ere oso hurbiletik jarraitzen hemen Euskal Herriko burruka horregatik antxe ez. Eta ze gutxio, ba, guk hori dana jasota geho, ba, uain guk hemendik behaiei daramakien prozeso hortan, ba, alik eta gurea dan prozesoa baita ere, porque herri aurra gurea ere bada, babesa bakarrik ez, baizik eta bultzatzea, eta hemen jakinaraztea jendeaian benetan zer gertatzen ari den, ja, beste modurik ez dago, gure bitartez gure ahotza da beste desinformazio danen aurrean. Beak behintzat guri eman zigutena asko izan zela, eta guk ba algendu neurrian geure parte txiki bat emango genduela pentsatzen dugu, eta orain daukaten burruka eta prozeso hortan ba guk nahizta hemendikan egin daitekena egin behar dugula, eta bueno, ba, kolektiboki eta individualki baita ere, bakoitzak bere pentsakera eta bere neurriaren arabera. Eta ba hoize ba Chávezek izan dezala suertea eta sentimentu aldetik behintzat era bat berarekin gaude, eta sentimentutik aparte ba pertsona bezala zerbait ezagutzeko edo behintzat bere jarrerak ezagutzeko aukera izan dugu, eta benetan izaki maitagarria da Chávez. Segi herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da, segi.